Zurriolako gutakan gurekin daukagu Nerea Lizarralde, Irutxuloko Hitzako zuzendaria. Kaixo? Kaixo. Nerea, ze moduz? Ondo. Atzo inaugurazioa ikusi zenuen. Bai. Eta, ze iruditu? Ba, sorpresa ederra hartu nuen, egia esan. Egon zen oso momentu berezi bat, bueno, nire ustez eta jende askok ere komentatu Twitterren. Inaugurazioa ekitaldiaren ondoren Woody Allenen pelikula bai. Eman behar zuten. Eta pelikula horrek, ba, bueno, begia oso postaleko irudia transmititzen duela, ez? Donostiako oso ohiko lekuak, oso turistikoak, eta ez dakit, keinu bat egin dioten, ba, beste Donostiari, ez? Donostiaren behaldea erakusteko bideo bat jarri zuten, eta Rafael Berrioren No pinso bajar más al centro kantarekin, eta, bueno, beraia joan ikusi zuten hori konpensatzeko beharra nola bait? Bai, eta, bueno, eta ea zinemagileren batek inspirazioa topatzen duen horrelako irudi ederak ikusita, horri ikusten zen, ba, Morlans, Loyola, Altza, Herrera, Donostiako bai, kontxa periferia edo, beste, bai. Beste guzti hori ez. Hori da. Bai, askorentzat hori da Donostia reala, noski ez? Bai. No, gehi honetzat. Hau zuen Donostia. Bai, hori da. Hori, Salvadorrek, Iñaki Salvadorrek, Woody Allenen pelikulan parte hartu zuen, baina badira beste ekoizpen batzuk ere Donostia erakusten dutenak, ez? Bai, Donostia erakutsi baino, bueno, Donostiarrek parte hartu dute, badaude Hil kanpaiak pelikulan, Imanol Rayoren Hil kanpaiak pelikulan badaude Donostiar batzuk, Josia Mengoetxea, Asier Hernández, Dorlaeta Horreta Bizkaia, horre begongo da, bai, badaude Donostiar batzuk, gero Marina Palacio zinemagile gaztea, aurpegi berria daukagu zinemaldian, oso gaztea da, 24 urte ditu, eta... Tepeño, zer da, zuzendaria? Zinemagia, lehenengo film laburra egin du. Elias Kerejeta zinema eskolako lehen promoziokoa da, eta... Ba, ba iaz hasi zen eskola, eta... Bai, lehen promoziokoa da, eta lehen film laburra aurkeztu du, Ya no duermo, vampiroen inguruan, eta, bueno, familia giroan filmatutakoa, eta oso berezia. Beraz, hori... Woody Allenek, mesede egingo digu, Donostia mundura eramaten, baina ez da bakarra. Ea lortzen dugun beste aukere ez, mundura ateratzea. Ekain Irigoyen zinemagile Donostiarraren Hijos de Dios estrenatuko dute gaur zinemira atalean, ez? Bueno, arekin hitz egiteko aukera izan duzu ez, da? Bai, bai, kontatu digu oso proiektu berezia dakar eskuartean, eta sakrifizio handia izan da berarentzat, bera Donostian bizi da, Donostian lan egiten du, Bainet ekoiztetxean, baina Donosti eta Madril artean ibili da Hijos de Dios pelikula grabatzen. Luzemetraia da? Bai, dokumentala, uste 60 minutu inguruko luzapena duka. Bueno, berak erabaki zuen kalean bizi den jendearengan jartzea fokua, arreta, eta Madrilera joan zen, bere ustez hiri handi batean horrelako errealitatea asko krudelagoa da, ez? Horren beste jende ibiltzen da ara eta ona, eta jende kalean bizi den jendea ikusezin bihurtzen da nolabait, ez? Horrelako jende mugimenduarekin. Eta berak egin zuena izan zen, bueno, Madrilera joan, eta etxerik gabeko aterpetxe horietan egon, bere egin bazkaldu, lo egin, dokumentaleko protagonistak bilatu zituen arte, ez? Eta, bueno, ba, sei urte edo eman ditu horrelako proiektua egiteko, eta, bueno, pozik dago, ba, proiektua itxi alitzen duelako, eta gainera protagonista bat Donostiara etorriko delako berarekin filma aukestean. Eta Donostian ere errodatu zituen irudi horiek? Ez, dena Madrilen. Pentsatu zuen agian hemen grabatu zakela, baina berak... Errealitate hori ere existitzen da Donostian, noski? Bai, baina berak jarri nahi zuen... egoera krudelago batean, ez? Hiri handiak beti gira, bueno, hotzagoak denontzat, eta, bueno, berak egiro hori islatu nahi izan zuen dokumentalean. Bueno, ba, gozen ikustera. Ba, hemen jarraitzen dugu, Nerea Lizarralde Irutxuloko Hitzako zuzendariarekin. Datorren asterako, ze beste eduki prestatu dituzue edo? Bai, ba, bueno, lehen komentatu dut, Marina Palaziorekin egon ginen, eta Bakaleran elkartu ginen berarekin, eta, bueno, ba, berak kontatuko dizue, ba, nola izan den berarentzat lehenengo film laburra egitea, nola grabatu zuen, ba, familia giroan, eta, ba, bere ezagutzeko aukera izango dugu. Eta, astelenean, Asier Altunarekin geratuko gara, elkartuta egingo diogu, ba, Arzaken dokumentala egin duelako, bere ibilbidea jaso duelako ikusentzunezko batean, eta galdetuko diogu ea nolako lana izan den, nolako harremana duen
hartzakekin eta... Berez daukago alde batetik ekain irigoreinen lana dela kaleko jendeari dedikatu diona edo, eta beste daukago Asier Altunarena hartzaki buruzkoa, bueno, kontra esanak ez, edo... Bai, bai, nasketan handia, gaietan eta bai. Bueno, eta egunotan nola ikusten ari zara, bueno, atzo hasi zen, baina nola sentitzen ari zara nola bait zinemaldia? Aurreko urteekin konparatuta eta... Bueno, ba, giroa hotzagoa, ez? Dena, bueno, gauza guztietan gertatzen ari den bezala, hotzagoa arraroa da, ez? Atzo, alfombra gorria kursalean, alfombra gorria ikustea, jenderi gabe, publikori gabe... Zer, egon badago, alfombra gorria, baina... Baina, publikori gabe, baina, erraro xamarra da... Autografoak ez dira sinatzen... Aretoeratara sartzea ere askoz komplikatuago da, baina, bueno, horrela izango da dena, eta malez horrela izango da. Bai, baina behintzat egin da, eta egia, ez? Donostian egin da jazaldia, egin da zinemaldia, ez da ezerreten hor gabiltza, ez dakigula bai ala ez, baina behintzat egin dira, ozak, ez? Zuek nola moldatu zeat itxialdian eta etxetik lanean, pentsatzen dut? Bai, gogorra izan da, erronka handia, talde txikia gara, baina, bueno, egoeran eta egokitzea, erreakzioa, ba, bueno, bost, sei, zorti etxetan banatuta egotea komplikatu izan da. Gainera, aurten amabosgarren urte muga ospatu nahi genuen, eta ezin ezkoa izango da dena egitea, eta moldatu egokitu eta moldatu egin beharko dugu. Bai, horrek erakutsi du ez, oza, hori erakutsi du itxialdiak nola baita ez, badukago egokitzeko kapazia hori. Bueno, baina ez da dira izan betirako. Nahi du, normaltasun eritzuli nahi du. Normaltasun, normala, eta ona. Da, mila esker nerea, hemen egotea batik, eta horrengo arte. Eskerrik asko.